Azkenaldi honetan ordenadorien gaxoa tripetatik ez dabil oso ondo eta gu pentsatzeu erizain deire eman berko genukela, baina lehenengo da behin bere tripek ikusiko txeu, zen moruz dauden. Eta nahi iriki da lehenengo hauzi ikusteten ez da gaxo bioteko lehenengo arazo larrixe, mikroprozesa horie ez dauke bere lekun, eta hori txiruitzezat arazo larrixenetako bat geskiteko. Ontsa bertan, paziente bat edatzat ospitalea, paziente hori ordenadore bada. Eta, biztazo bat joditza, eta ikusiet, tripeko zenezite euskera, eta pentsatzen den. Eta, hondik ez eta ez dugu aztertu, beste gauzen bat zauden esko izartu da ez, baina denborikin betzen guzen eran, ikusiko dugu, zer dauken ondo, zer dauken geski, eta gu alegin duko geha, geski hori ondana ondo jartzen. Hau da opera isukin azteko ordu ere, eta ontxe banan-banan, piezatako torniluk pisket zen ditut, aflojauen ditut, eta hori, ontxe bere parte danak atatzen hasiko geha, eta zen moru zertetzei opera isu honek. Hemen ikustu ezten hau, da zare txartela, eta dago CPU-un kolokaute, eta honek zarin konekta hau alizeteko eta eskubiri matei. Hemen ikustu ezten hau da grafiko txartela, eta honek ordenadorien pantailei gauzeta ikusteko erreztasune eta zean batexo, argixe batexo. Grafiko txartela hau AGP-en konektatzen. Hau da disko gogor bat, eta disko gogor hau hainbat kablekin eta lotute DVD erreproduktorea eta elikadura iturrire. Disko gogorra eta oinarri plaka da DVD erreproduktorie buz baten bidez konektaute daude eta buz honek balixo du alkarri informazio pasatzeko. Hemen da hau elikadura iturria da, ordenadoreen parte importante bada ordenadoreen temperatura horrekatzeulako. Hemendik hainbat kable ertzatzea ikuste eztenez, konektatzeenak bat da oinarri plaka, bestie DVD-a, disketea, eta batxe disko horreari. Hemen da aurra memoria da, haure batxe ordenadorien parte importante bada, bertan gordetze deulako guk idazte ondana guardar komo eman arte ordenadori, guardar komo batexo momentun disko horrea pasatzea informazioa dana. Horra memoria hauek memoria erretenetan kateatzeien, kastuntan ordenadore honek bidauzke, ikustu ustenez, eta eraontak kateatzeien. Batxeak beste naztuzakun gauza importantenetako bat batxea ordenadorik korronte elektrikoa jute balima, argixa jute balima, RAM memorian dauden gauzek galdutu dira. Hemen ikusten duzten hau broma da, ordenadori pizteko derrerrez berdau, dea gordetzeu ordenadori pizteko berdan informazio gana. Hemen guk idatziko ez da gordetzen, ezin da ez gorde, bakarrik irakurtzeko balizo du. Normalin 512 megabaiteko txitu, ez dugu kapazitatea handike, baina ordenadori berdoneako niku da. Hauek kanpo konektori dit, eta bertan konektatzeie USB edo pendrive, impresorie, xague, pantaile eta olako goztak. Eta kanpotik olako itxuri dauke. Hemen sartzeie pendrive, ikusten ez bidauzke, hemen xagu sartzea, hemen teklauentzako dago, hemen impresorintzat, eta hemen volumena eta beste hain betkoze. Hemen da katxarro hau zokalu da, eta bertan mikroprozesadori da ventiladori katiatze jau, eta ventiladori eta untxe ikusiko jau. Hemen ikusten hau ventiladore bada, hemen barron ikusten elikadura iturrixen ventiladori dau, funtzio hondixo daukenek ordenadorin, da batxe hemen dauden bi kable hauek, ordenadorin piztutekon ordenadoriei ikusteko, ordenadori funtzionatzeko, kable hauek koneta bortzaizko ordenadoriei, bestela ez da pantailek ikusiko. Lehen esan duen bezala gure intentzio zen ordenadore hau konpontzi eta berriz martxan jartzie, baina ez du lortu, eta esango benuko ordenadore hau ja hilindala, eta hori, ezin izen deula lortu ondo jartzie, eta beste egun ematen beste ordenadore bati opera iso klase hori borra dima iso, lortzen urrena ondo jartzie.